Bai, leire. Orduan, gero, badaba faixa? Bale, oso ondo, ontxe noia soziadera, ontxe arte. Bueno, orduan, zer falduko? Nik atzo menua preparaune lanian, lo pentsa izatzue? Zeitu, veganekin gaila handutani? Urdai azpikoa, gulat... Zer da hori? Mira, zera hori? Zer vegan? Ni bideo bat, justo da, kontela ondo expliquen dena veganoa zedan. Bideo honetan, veganoa zer den erakutsiko dizue. Ez! Bai! Arrautzarik ez! Bai! Andele güey! Suscribitu eta eman gustako dut nire kanalean! Nahi etxatera bat ondo pentsainan, aldaketea, baina, aldatu. Honei borra ondo da. Geldi, Bitu ze bideo? Bitu! Hemen ez da esaten zuen gertun dezuena, Kaixo, oiano vegano naiz. Kaixo, ni Jon Gotzona. Gaztea bazara, izan vegano, haragirik ez, barazkiak bai. Oiano eta saltzitzak. Saltzitzak, batzuk ez, baina bestatzuk bai. Zera, aldatu. Bueno, orduan saltxitxan jarriko, baina tofuzkoak, Baina zen tofu, bale, Ez da, okelia, hori ez da. Ez. Antea bizan. Okelia berriz haundixa ingo. Maixan, erdixan, paretia ingo. Ta veganuak ordainuko daue pareti. Erra, faixa.